Nego, nik nahi hau lehenko bezala izen eta abizenekin, o jokun bat dira maldi madeu, Mikel, ze zerutzen. Ondo, ondo. Bai, bai, venga. Orduan, adibidez, betxu. Aurreko nibili ginen, All Kind, Galarza, Yuskitzen... Yuskitzi. Plaza, Ibar Ibar Azam, ma bueno. Plaza, Ola. Gaur, Amerikako estatu batutara zure jaioterrira joko du. Ok, han NBA, National Basketball Association, hango zaskibaloi ligan, bazen Euskaldun jatorriko jokalari bat. Mark guretzako Agirre, haientzako Mark... Aguirre. Hau xezan Mark Agirre, goberatze altzeate. Hau Magic Johnson, hor zapatia anuntzio baten, Magic Johnson. Hau, esango adi baten batek, Isaiah Thomas, Pistonseko txikiak. Bai. Bai. Hemen! Hemen atzenatoren hau, beltza da Mark Aguirre. Mark Aguirre. Mark Aguirre. Mark Aguirre. Bai, bueno, Maverickseko jokalaia. Larry Pistonsen ibilitako. Larry Pistonsen ibilitako. Betio, metxe, bain ikusiko ditugu Mark Aguirre. Ah, txatxe, Mark Aguirre. Oh, eda. Daka. No, ona, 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 ona. Baina, baina ne galdera da. Hola. Beltza. Oso beltza? Zer baserritako izango da, Agirre? Euskalo? Abizen Euskaldun, Euskalduna bintzat. Abizen Euskaldun, Euskalduna, eta aitaren aldetik ere sustraia gala izango dituk, baina gero norekin ibili den hori beste kontu bat baita. Eta zergatik auskatzen dute horrela? Beno, Agirre, erderaz bezala, Aguirre auskatzen da. Agirre, Aguirre idatziz gero? Bai, bai, ze, irlanderaz badago Maguire, badago Squire, orduan horrela irakurriz gero. Aguirre. Aguirre. Oso... Bueno, beste abizen batzuk edo beste leku izen batzuk ere badauzkagu zuri galdetzeko. Bai, bai. Zoaz Arbelera, teacher. Mar Mikel. Bai, bai. Nola ahoskatuko lukete Amerikarrek Beitia Larrangoitia? Beitia... Ez tio, garrasa epini. Beitia... Larrangoitia. Beitia Larrangoitia. Larrangoitia. Hori ikusi... Marian Beitia Larrangoitia. Bixia Larrangoitia. Bixia Larrangoitia. Bixia Larrangoitia. T-I-A Betisha bezala. Aibetiz Beitia Spixia. Azkoitiko azkoitiko bezala? Bai, bai. Inglesez... Milizia... Militia. Hori ikusiz gero... Bixia... Receive Bixia Larrangoitia. Bueno, baina Marianek beak... Bera abizena ondo... Auskatzea nahiko balu... Nola esplikatuko liege? Angoi. Duster. Yes. Duster. Potsutxe. Bay... Bay... American... La... Ran... Goi... Ti... Está... A ver. This one... Yes. Maybe it's better. Yeah. Maybe it's better. Jo, kisto maila gak, eh? Wow, for sure. This one maybe is better. Mutio, mutio, mutio. Bay... T... Nizia, freestyle, lagant. La... Ran... Naranja. Goi... Narangoi. T... Tea party, bezala? Right. Azela. Beitia Larrangoitia. Azela. Nagartu behar kolitzukena. Ondo esateko, ola idatzi behar kolitzuk. Bai, bai. Fuah! A ber, beste izen bate bai. Oiakarizketa. Ara. Berrioz arondon dagoen erriska bada. Inglesez, oiakarizketa. Oiakarizketa. Ka. Oiakarizketa. Karizketa. Risketa, ¿está? Bai. Ola Karrizketa. Nola? Ola Karrizketa. Ola Karrizketa. Ola Karrizketa. Hori ikusiarekin... Ola Karrizketa. Izutu ingoliak, hori letziak bakarrik. Zindute. Eta Zarra Kastelu, nola auskatu berko lukete inglesek, amerikanoek? Zarra Kastelu. Zarra... Castelu? Carcastel. Carcastel. Zarra Castelu. Oloko zerbait? Olkaster. Zarra Castelu. Zarra Castelu. Ezin dute, san. Ezin dute, san. Zarra Castelu. Zer, normalian beste hizkuntza bat ez dakit, eh? Beraina bakarrik. Oso arraroa da beste hizkuntza bat jakitia.
Estatu Batuetan edo Inglaterran, ona noski. Etorkinek, bai, baina normalian betoko jendia ez daki ezer ez. Ez dute beharrik? Ez, bai, bai. Hala ere gainea esango izuek, oza, zertako behar dugu, oilak arizketa, zarra gaztelu, taulako hitzak zertako jakin behar dauzkau, gero Dublina jumera aldi madu. Baita, hori egin. Dublina jumera aldi madu. Mikel, zato, zato, zato. Ez esan dek San Patrick's Day noiz dela? Martxok amazazpin. Martxoren amazazpin. Martxoren amazazpin. Aproposa, Dublinera joateko ez dakigu egun horretan joango garen, edo maiatzean, edo ekainean, edo baina Dublinera joatea da gure asmoa eta horretarako gure teacherren laguntza behar dugu. Ze auzo da aproposa Dublinen gure... Temple Bar. Temple Bar. Temple Bar. Uste baina San Patrick's Day-eko... St. Patrick's Parade. St. Patrick's Parade. Parade. Oizera, Thomas Parade. Parade da desfilea. Bai, bai. Parade desfilea. Bai, bai. Hango alardea izango da. Donostin San Sebastiana bezala, eta, ez? Egia esan... Urretxuko euskal jaietan, karro zabezela. San Patricio eguna, gehiago espatzen da Estatu Batuetan, han baino. Egun haundiagoa da Estatu Batuetan, han baino. Baina, hoi da Temple Bar. Bai, Temple Bar. Bai, bai. Da gainia, ez... Ze gara ardua berde hartzen dute, zanai dut... Bai, egia. Zugarria. Bai, bai, bai. Toki errek. Bai, bai. Barrandako lekua proposa. Temple Bar. Bai, hortoko bertako estiloa aprobetsu berda, abidez goiz afaldu, abidez ondo jan berda, eta gero obeto edan. Zortziak aldera afaldu? Bai, hiro, leno. Eta adibidez, Mikel, esan dezu ondo jan berdala, ondo eaten hasi aurretikan. Eta Irlanda neondare bai, Irlanda neondare posible, alda ondo jatea? Ez, ez. Patata eta patata. Eta gaine patata. Bestek ez da. Patata haipatu aldez. Ez, patata egosua. Habe, egosua. Lehenengo pure pixkat, gero igual egosila eta gero... Eta tarteko guztia. Galesen bezain gaizki jaten da? Ez da egitz. Gales oso leku txarra da gastronomiarako baina. Zu nola deitzen duzu hango gastronomia? Ba, nintzat terrorismo gastronomikoa. Terrorismo gastronomikoa. Gastronomikoa, Dublinero esan berko bainu nola litzake? Ikerari txarra da. Inglesez, terrorismo gastronomikoa? Gastronomic terrorism. Bueno, zugarri txarra da. Bueno, eta behin trago batzuta hartuta gero... Adibidez, gutako batek galdera inbeharko balu. Zure txan ala nirean. Lehen aipatu genuen, your place or mine. Your place or mine. Ez, galartza ondo, jaiz, Iker. Porque zean gero gure hotelen open txio, no juntean tokin, pentsatzen ez bosti zareko hotelen batea jungo, gala? Zeurona, kamerinok bezala banatzen baldin baitugu gelak, kamerinok bezala banatzen baitugu galartza eta bilok juntu, jungo, bea. Ordu, importantia da. Hor sartuko nintzak konversazio hortan, esango nioke, galartzan, Galartzen atxen ez zurian, neskai. Ordu, nola esan berko nioke neskai? Ez. In his place, no. Not in his place, not in his place, in mine. Not at his place, in mine. With Galartz. Galartz. Eta nola esan ditzake? He's William Galartz. Galartza hi neskai izten izan goi. Zure begiek ene maitia. Badute biek dir ez dia. Masaileko da, Ramon. Ene maitea. Mikel Aboa. Badute biek dir ez dia. In your eye, there's a gleam of honey, osoa bitxia da. Urum, aurrela zango genuke, gutxi gora beda. Your eyes are as bright as the morning star. As bright. Your eyes are bright, bright, ardiak. Your eyes are bright, in the morning star. As, ipurdia. As, ipurdia. As. As, ipurdia da? As, bai, bai. Kiss my ass, da. Bai, bai. Besame el culo. Kiss my ass, da. Bete, ipurdin kontu gizate jugatu. Polita eginen, hai, beti, ipurdin. Mikel Morris, ari gara pixkanaka du Dublinerako prestatzen. Eskerrik asko. Ondo.